Lo egiteagatik maitea zurekin, moztu egingo nuke aizkora batekin. Gizona ez zazula holakorik egin, gero zertako zaitu zintzilu motxakin. Izeba neri ez zait potik, nahiz izan erdi sartua, gazte txorua baina hobe dut, juizioan sartua. Diru pixka bat baldin badauka, egingo dugu tratua, ia mutilak ekarri lasai, baziok zeinek hartua. Ezkondu eta ezkongai, guztiok ondo bizi nahi, dirua degunean jai. Goizian diru kontatzen, tabernarako prestatzen, bazkari onak topatzen. Kafiak hartu, kopak edanez, edari finak jokatzen, eginik ez dut ukatzen, orain ezpainak nekatzen, sardinez urra txupatzen. Familiako buruzagiak kontu gehiago ere bai, Leonardo edaten lasai, orain urrutitik usai, etxean nago Andresai. Hori bakarren batek kantatuko zuen ba? Ez dakit zeinek kantatu. Izar eder bat ateratzen da Santiogoiko mendian. Hari begira egoten nazu, ateratzen dan orduan, nere denbora pixka da baino, ai zer dolorez dijoan. Arboletan dan ederrena da, oihan beltzian pagua. Ni maitetsu bat bakarra izan da, harpestengana gogua, jauntzerukoa, eman zaiozu niganako amorioa. Amorioa txorua dala, mundu guztiak badaki, ni maitetsu bat bakarra izan da, hura bestek eramaki, hutsa litzake, biziko balitz, nerekin bainan hobeki. Ze politak, zeinenak ote dira bertsoek? Zeinei aitu dira behintzat? Zeinei aitu izkazu zuk? Jose Antonio zenari. Zure senarra zen nahi, Jose Antonio. Egiaren ordez esan asmokoa, ez da piztia Pello errotakoa, bere jaiotzez hori Astiasukoa, San Pedroren elizan bataiatutakoa, zure dibujua, ez dago bapua, mami gabekoa, aul eta flakua, ia atera zazu erretratua, ia atera zazu erretratua. Nere aitari esan diozu ez duela lotxik, sekulan ez dizu egin behar ez dan gauzik. Premioa eman zioten da hark hartu pozik, zu gaude zinelako gelditu hutsik, ezin bete poltsik, ez bukatzen saltsik, gizonaren trazik, ez daukazu kasik, horrelakoak ez du merezi galtzik, horrelakoak ez du merezi galtzik. Nondik ikasi duzu hauek? Nondik, nondik? Aspaldiko? Aspaldiko zea? Zeinek kantatzen zituen, edo zeinek aitu izkazu? Atxa zenari. Europatikan Amerikara askok egin du bisita, etxe honean jaioagatik han denak ezin bizita. Lana eginaz aberastuak dabiltza ondo jantzita, gaur ez lituzke izautuko beren amak ikusita. Handik honara ezin leiteke diru askorik bialdu, ba bera nola gertatuko dan segurantzarik bai al du. Ameriketan aberasteko ez dira aski bi ordu, han ere zerbait izango bada, bera saiatu behar du.. Zer nola da? Zamalburuko indianoa, nola zen bestia? Maldaburuko indianu hoi, etorri omen den neska, nigatik hor ibilia den, soltera nagon galdezka. Laster hemen den pretenditzera, ai hau de Montrezko festa, ai ze trajia egingo nuken, haren diruak baneuzka. Izeba neri ez zait inportik, nahiz izan erdi sartua, diru pixka bat baldin badauka, badegu zeinek hartua. Pello Errota korura joan da, bastoia zeukan eskuan, loak hartuta erori zaio, ta andre bat ia hil zuan. Hauxen da lotsa eman didana, lagun artean sartuta, edozer gauza esaten dugu edan txantxonek poztuta, Andria nola hil behar zuen, ukitu ere ez duta. Udaberriko lore ederrak erortzen dira negura, beti gustora biziko da nik ez da jaioko mundura. Ez da jaio ta ez da jaioko, zu bezalako imaginik, zureganako amorioa neri kenduko didanik. Amorioa, amorioa, baldin ez bazait mudatzen, egun eder bat seinaletuta biok esposa gaitezen. Praisku galtza zahar det laguntzar neria, bertsoetan egiteko zeukat umoria, hik ere izanikan habilidadia, asitzeko beldurraz al daukat gordia. Nik ez diat bildurrik bakantu lanian, batez ere sagardo ederra danian. Horrekin jarduntzenak umore onian, hi bezelakoakin jartzen naizenian. Gizon kuriosu bat badegu herrian, behin ere ez da isiltzen beti embusterian. Klaro esango dut nik zein den nolakoa, Larru Polain bertsolari zapatanekoa. Larru Polain. Zein zen hoi? Leitzakoa. Esan, esan. Leitzakoa. Leitzakoa. Larru Polain bertsolari bat zen, Leitzakoa. Larru Polain, larruzko polainak erabiltzen beti botaka o larruzko. Eta hola deitzen zioen. Larru Polain.